nesken merkataritzako sektorea 2020ko amaieratik hitzarmena berritu gabe dago, eta hainbat negoziazio bilera egin ditugu, eta sindikatok salatzen dugu patronalak negoziak eta blokeatzen ari dela, bere ustetan beraien postura hobea dela, eta bueno, guk beraiek aurkezten duten proposamena gutxi dela uste dugulako, ez? Eta bueno, elak sektore honetan 150%-ko portzentaia dauka, UGT-ek 133%-koa eta LABek 117%-koa. Eta bueno, hiruron artean eskatzen dugu soldaten erosahalmena bermatzea, ez? Indarri gabe gelditu zenetik, KPI-a metatua Nafarroan 113%-koa delako. Eta bueno, horrekin batera ere eskatzen duguna da lanaldia murriztea, oporren egun bat gehiago izatea, soldata baxuak dituzten lankideen kategoriak kentzea, eta larun batetan daukaten plusa, arratsaldetako plusa hobetzea, ez? Eta bueno, pues patronalak negoziak eta aurrera egiten ez duen bitartean, pues bueno, guk ere gure mobilizazioekin ere jarraituko dugu.